Egarri zaretenok, zatozte uretara dio jaunak. Etorri, dirurik ez duzuenok ere, ta edan atseginez. Aitaren, ta Semearen, ta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, pekatuak aldendu egiten gaitu jangoikoaren gandik, eta gure anaiarreben gandik. Egin ditzagun pakeak, damuturik pekatuen barkamena eskatuz. Jesus jauna, gizadiaren salbamena, gurutzea bean ezarri zenuena, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, guk zure urratsei jarraitzeko, gugatik nekaldia jasan zenuena, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, gu pekaturako hilik, santutasunerako bizi gaitezen, gure pekatuak zure bizkarrean abegainera eraman zenituena, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altxua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, garizumako egintza santuek prestaditzatela zure fededunen gogo bihotzak Pasko misterioa egoki ospatzeko eta salbamenaren berri ona zabaltzeko. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Ezekiel profetaren liburutik. Egun haietan, jauretxeko atarira eraman ninduen berriro aingeruak. Jauretxeko ate azpitik ura zerion sortalderuntz. Jauretxe ere sortalderuntz begira zegoen. Ura berriz, jauretxean eskuinaldetik jaisten zen aldaren hegoaldera. Iparraldeko atetik aterazi ninduen eta etxe inguruan barrena eguzki aldera begira zegoen ateraino eraman. Eta han ere eskuinaldetik zijoan ura. Sortaldera ateratzean, gizonarek kordela eskuan 1000 beso neurtu zituen, eta txorgatileraino uretik eraman ninduen. Beste 1000 beso neurtu zituen, eta belaunetaraino uretik eraman ninduen. Beste 1000 neurtu, eta gerrirainoko uretik eraman ninduen. Beste 1000 neurtu zituen, eta orduan oinez igaro ez dezakeen ibaia zen. Asko hasi ziren urak, eta igerika igaro behar ziren. Ibaia ez zitekeen oinoez igaro. Eta esan zidan, Adanen seme ikusi alduzu, eta itzultzekoan ibaiaren bazterretik eraman ninduen. Itzuli nintzenean, ibai bazterrean zuhaitzak eta zuhaitzak ikusi nituen alde bietatik. Eta honela esan zidan, ura hau soltarderuntz dijoa, eta Araba ibaira jaitsi, eta Urrusteleko itsasoan sartuko da, eta itsasoko urak garbitu egingo ditu. Ibai hori noranaiz sartzen dela, hango uretako bizidun guztiak biziko dira, eta arraiak ugari izango dira. Urrau ara sartu ezkero, itsasoak garbitu egingo dira. Eta ibaia sartzen den toki guztietatea, bizia izango da. Ibai ondoan, haren bazter behietan, mota guztietako zuhaitz fruitudunak hasiko dira. Haien ostorik ez da eroriko, ez zaie fruiturik bukatuko ere. Hilero, fruitu berriak emango dituzte, horko urak santutegitik sortzen bai dira. Eta fruitu horiek janari izango dira, eta ostoak sendagai. Jaunak esana, Jakoben jangoikoa gaztelu sendo gurekin. Jakoben jangoikoa gaztelu sendo gurekin.
Jainkoa dugu gordeleku eta indar. Ura atera zaigu estubaldian laguntzaile azkar. Horregaitik, ez gera beldurtuko lurra bada dardaratzen, naiz mendiak itsaserdira erortzen. Jakoben Jaungoikoa gaztelu sendo gurekin. Ibai bezangek alaitzen dute jainko hiria, Goigoikoaren bizileku guztiz santua. Jainkoa dauka erdian ez da kolokatuko, argi txintaretekin jainkoak du lagunduko. Jakoben Jainkoa gaztelu sendo gurekin. Udari taldeen jauna gurekin, Jakoben Jainkoa gaztelu sendo gurekin, zatozte eta ikus jaunak eginak, lurrean egiten duen harrigarriak. Jakoben Jainkoa gaztelu sendo gurekin. Bioz garbi bat, Jainko, neregan zor ezazu, zure salbamenaren poza bihur ezaidazu. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. antza zuri jauna. Aldi hartan, judutarren jaia zelata, Jesus Jerusalena igo zen. Bazen Jerusalenen, ardien ate ondoan, eberkeraz Betesda zeritzan bost aterpeko uraska handi bat. Aterpe hauetan, etzanik zeuden eri asko, itxu, erren eta elbarri. Bazenan, 38 urte gaixorik zegoen gizon bat. Jesusek han etzanda ikusi zuenean eta aspalditik egoera hartan zegoela jakinik, honela esan zion. Nahi alduzu sendatu. Gaixoak erantzun zion. Jauna, ez daukat inor, ura mugitzen hasten denean, urraskara sar nezakeenik. Ni ara orduko besteren bat jeisten da nire aurretik. Ta Jesusek, jeiki zaitez, hartu zure eskueoa eta zoaz zeureoez, oinez. Bapatean, sendaturik gelditu zen gizona, ta esku ohea hartu, ta bere oinez abiatu zen. Larun bata zen egunura, ta honela esan zioten judutarrek sendatuari. Larun bata da, ta ez da zilegi esku ohea eramatea. Harek erantzun, sendatu nauenak esan dit, hartu zure esku ohea, ta zoa zeure oinez. Orduan galde egin zioten, nor da, hartu esku ohea, eta zoa zeure oinez esan dizuna. Sendatuak ordea, ezekien hor zen. Inguruko jende artean ezkutatu baitzen Jesus. Gero Jesusek jauretxean aurkitu zuen eta esan zion. Begira, sendatuta zaude. Ez egin pekaturik gehiago, okerragorik gerta ez dakizun. Joan zen gizonura, eta judutarrei jakinerazi zien, Jesus zela sendatu zuena. Horregatik, erasotzen zioten judutarrek Jesusi, gauza hoiek larun batean egiten zituelako. Jaunak esana. Jendeak ardik eramaten zituen Jerusalengo tenplura, eta han aldarean, tenpluko aldarean, sakrifizio bezala eskaintzen zuten. Jendek Jangoikoi zeukan oberena eskaintzen zion, eta animaldik oberenak, ardirik oberenak. Hainbeste ardi eramaten zien, bazeola ate bat, tenpluan espresoki hortako erabiltzen zena. Ate asko zeuden, eta hoietako bat ardien atea deitzen zen horregatik. Ate hortatik sartzen zielako animaliak sakrifizioentzako. Eta San Juan Evangelariak kontatzen digunez, ardien ate honen ondoan piztina bat zegoen.
Betesdako piztina, hor bertan jendea bainatu egiten zen, garbitzeko tenplua sartu aurretik. Eta han, piztinaren ertzean, pertsona asko zeuden. Itsuak, errenak eta elbarriak. Gaixo asko zeuden anetzan da, Eta horietako bat, elbarria zen. San Juanek horrela esaten du. Bazenan, 38 urte gaixorik zegoen gizon bat. 38 urte. Gizon honek pasako zituenak. San Juanen evangelioan zenbakik importantek die. Gizon hau benetan, 38 urte egon zan elbarri, egon zan gaixo, baino hemen beste zer baita badaukagu. 38 urte honek, zenbaki honek, beste zerri iten dio referentzia. Jangoikoak Israelgo herria askatu zuen modu miragarrian, esklabutzatik, Egiptotik, eta askatu ondoren, Jangoikoak Israeli seituan, zuzenean, lurralde promestuan sartzea eskaini zion. Lurralde promestua zen Kanaango lurraldea. Eta mugara iritsi zirenean, herrialdera Kanaara sartzeko mugara iritsi zirenean, Israelgo agintariek, 12 gizon bidali zituzten pixkat ikusteko eta baloratzeko egoera nola zeon, eta ikusteko ea posible zen sartzea, ea posible zen konkistatzea lurralde hori. 12 joan ziren, ikusi zuten, eta itzultzean, 10 oztopok eta zailtasuna bakarrik ikusi zituzten. Ezinezkoa da lurralde hortan sartzea, indartsugik dira, fuertekik dira, soldaduak oso handik dira, ez da posible, ezinezkoa da. Beste biak ziren Kaleb eta Josue. Eta behaiek, beste bi hauek, beste bertsio bat eman zuten. Hauxe da, zenbakien liburuan kontatzen da. Ikertzen ibili garen lurraldea oso ederra da, oso lurralde ederra da. Jauna aldeko badugu, ara eramango gaitu, eta emango digu lurra. Ez izan beldur. Alde batetik, 10 gizon hauek ezinezkoa ikusten zuten, sartzea hor. Ezinezkoa ikusten zuten, naizta Jangoikok esan, naizta Jangoiko promestu zien, beste biek ordea, Kalebek eta Josuek, ez beldurik esateko esan zuten. Zatik, erraza izango delako? Ez, oso zaila izango da, baina Jangoikoa gurekin daulako. Zein zon Israelgo herriak? Israelgo herriak beldurra sentitu zon. Ez zion kasoikin Kalebi eta Josueri eta 10 horiei kaso egin zien. Ez zuen Jangoikoaren promesan sinetsi. Eta Israelgo herria esan zuzenean lurralde promestuan sartu. Eta 38 urte pasa zituen desertuan. 38 urte zai horiek pasa ondoren, ordun bai, Josuek, Israelgo herria Kanaango lurraldean sartu zuen. Jesus, Josue berria da. Jesus eta Josue hebreeraz izen berdina da. Eta Josuek bezala, Josuek Israel lurralde promestura eraman zuen bezala, baita gu ere, bere herria, lurralde promestura gidatuko du. Zailtasunak eta oztopoak egongo dira, bai. Batzutan, ezinezkoa dela itxura inpresio izango dugu, gizon horiek bezala ez da posible. Esan do Jangoikok, baina guk ikusten deuna, gu sentitzen deuna, beste gauza bada. Batzutan ezinezkoa dela pentsatuko dugu, elbarri horrek bezala. Elbarriak ez zuen itxaropenik, hau esan zon.
Jauna, ez daukat inor, ura mugitzen hasten denean, urraska sar nazakeenik. Jesuse galdetu zion, nahi dezu sendatu? Eta bek esan zon, ez on baiet erantzun, Ez on baiet erantzun, esan zon, jauna, ez daukat inor, zinezkoa da. Elbarriak ez zuen baiet erantzun, nik zer erantzuten diot Jangoikoi galdera honen aurrean. Galdera hau Jesusek gaur guri iten digu, gutako bakoitzari. Nahi alduzu sendatu? Gutako bakoitzak erantzun dezala bere bihotzean, bere barrenean, sinetsi dezagun Jangoikoaren promesetan, jarri dezagun gure itxaropen guztia Jangoikoarengan. Oztopoak, ta zalantzak, ta zailtasunak, egongo dira, baina oztopo hauek ez dira ezer gure jaunaren aurrean. Horrela izan bedi. Senideok edozein alditan egin behar dugu otoitz, baina batez ere Garizumako egunotan zuzendu behar dizkiogu gure eskaria Jangoikoari. Eska dezagun lehenik eta behin, Aita Santuaren alde, Otzaiaren alde eta Kristau herri osoaren alde eska dezaiegun jaunari. Eska dezagun medikoen alde, erizainen alde, baita supermerkatutan, farmazitan, eta egun hauetan bere lana zerbitzu bezala egiten ari diren guztien alde, eska dezaiegun jaunari. Eska dezagun gaixoen alde, beren familien alde. Jangoikoak zailtasun honetan adoretu ditzan, eska dezaiegun jaunari. Eska dezagun gure fedearen alde, gutako bakoitzaren fedearen alde. Jangoikoaren promesetan sinetsi dezagun, eska dezaiegun jaunari. Emaiozu jauna zure herriari, bihotz-bihotzez zu gana itzultzeko grazia. Uste honez eskatzen dizuna, zure errukiari esker iritsi dezan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatua zu jauna, zerulurren Jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, orain eta beti. Bedeinkatua zu jauna, zerulurren Jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok, egin dezagun otoiz guztiok batean,
Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Hona hemen jauna, zure eskutik hartu ditugun doaiak. Bizitza hilkorrontan, zure laguntza badugula erakusten digute. Egizu, bihur daitezela guretzat, betiko bizia ematen duen janari. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak. jaunagan dauzkauz, Eskerrak jangoiko gure jaunari. egoketa diezkoa. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti, guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Guk zuri eskerrak ematea nahi bai duzu, penitentzia eginez, ta jan edanetan neurria hartuz. Horrela, gure pekatari arrokeria ezirik, ta gose direnei jatekoa emanez, zure bihotz zabalaren antzeko egin gaitezen. Horregatik, aingeru guztiekin batean, bihotz batez gorespen hau kantatzen dizugu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zerulurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta Kristus edala jauna, zu berriz etorri arte, haudegu hau berriona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez aldarean, zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izangoan jauna, mundu honetatik zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, eta Jose Ignacio gure gozaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, bizeko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztio betiko bizitza iritsi ezagun, Jangoikoren ama Maria Virginia Doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diran santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Familia bereko anai arreba geranez,
esan diezaiogun elkarturik guztion aitari. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuzera gure pakea, eta bihotz damutuak jainkoarekin adiskidetzen dituzu. Egira, zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, emaiuzu pakean. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zu nere etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatuko naiz. Jauna dut hartzain, ez naiz ezeren beharrean, larre gurietan etzan arazten nau, ur bazter lasaira eramaten. Kristoren gorputza. Amen. Komunio espirituala. Sinisten dut jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala, aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, ta zu hartzeko gogotsu nago, baina une hontan, sakramentu oran, hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera. Eta egiaz hartu bazintut bezala, besarkatzen zaitut, eta oso-osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadila sekula, zu gandik urrundu. Amen.
Egin dezagun otoitz. Jauna, garbi gaitzazu bihotzonez, ta berritu zeure sakramentuen bidez, gure gorputzak ere hoietan aurki dezan, oraingo bizitzarako indarra, ta gerorako iturri bizia, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Har bat, bihar Mariaren adierazpena ospatuko dugu, edo enkarnazioa, anunziazioaren egun ospatuko dugu, martxoaren 25ean, festaburua eta meza, festa zibila ez denez, arratsalde izango da, beti bezala, 7:00. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuaz. amen. Gorazazue jauna, zeuen bizieraz, zoazte jaunaren pakean. Eskerrak zuri jauna. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedeinkatua zerazu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarien alde, orain eta gure heriotzeko orduan. Amen.